urte bat, eh? Bai, goia saria paratzeko prez! Eta aurten, saria paratzeko du? Bai, aurrek urteko irabazleak, Ernesto Gasco jaunak! Ernesto! ¡En una audición! Esan dit, orkesteko irabazle izan da iaz egindako lan guztien gatik. Eta bigarren edizio hau izango da Donostiarrentzako lan aldiena edo gogorrena egin duen batentzako. Eta ez dut hain errez esango, baina aurten benetan lan egin du Donostiarrentzako begiak iriki dezkien hori, ba, bueno, piratekin sartu den bat, ez duen alortu bere helburua, baina, bueno, elkarlanean, Eneko, guk eta beste batzuekin, lortuko dugu, igual horren urtean, ez daki zuen, a ber, redoble bat, aurtengo goia saria da Covitarentzat. Thank you.
Y yo
Laizte,